mendian ikusi ez dauzuenentzat Pasa jauna. Eztuko dut atrebentzia esplikatzeko Santa Barbarako aterpetxearen aro berri honetan zer egin nahi dan esplikatzeko. Eta esango dezue, Pasa jaunek nola daki hemen zerin behar da. Udaletxekoak ezagutzen daute eta proiektua pasa diate. Orduan, begirada bat bota diot, eta agurkutxo batzuk ere eman nizkin udaletxekoi eta hitzein dut hemengo jefekin eta hartu dut ardura proiektua bi hitzetan esplikatzeko. Orduan, proiektuak zer esaten du? Proiektua berez, hitzak esaten duen bezala, proiektua egitasmo bat da, ez da? Egiteko asmoak, ze asmo dauzkaten egiteko. Orduan, horiek ondio gauzatzeko daude. Eta nola gauzatuko dira? Hemengo arduradun berriak ulertzen dute, hau, espazio publiko badala. Hau da, denon espazio badala. Eta ez dala aterpetxera mugatzen. Baizik eta ingurua, kanpa deitzen duguna, basoa, irimo, dana daukegu publikoa eta erabiltzeko moduan, ez da? Horregatik, hemen ideia desente dare hemen egiteko, baino ideia horiek ez dituzte aurrera eramango hemen lan ingo duten 4 edo 8 pertsonek. Baizik eta ideia da, toki publiko bezala, proiektu iriki bezala, edozeinek partu hartu dezak. Ez da, hemendik egin daitezken gauzak, hemengo jendeak egingo ditu, elkarteek egin beharko dituzte, proiektura batzen diren elkarteak, norbanakoak, instituzioak ebai, noski, hau da, herria azken finean. Eta zer nahi dute egin hemen, zer da hemengo proiektua? Orain arte Santa Barbara jatetxea eta taberna izan da, ez da? Orduan orain, azkeneko 2 urte hauetan badukagu beste elementu bat aterpetxea dela. Ezagutzen dezuen aterpetxea. Eta aterpetxetik abiatuta hainbat gauza nahi di antolatu hemen. Adibidez, aterpetxera etorri daitezken eskola taldeak edo bestelakoei zehozer nahi zai eskaini. Nahi die eskaini ekintzak, jokuak, hemen zehozer egitea posible izatea. Eta ze ekintza nahi di antolatu, hemen gauden parajean kontutan hartuta, inguru giroa, baserri mundua, natura, ekologia, hitzoiek erabiltzen dituzte hemengo arduradun berriek, eta kontzeptu horien inguruko ekintzak nahi di antolatu. Baina beti zentzu zabal batean, ez da? Beti zentzu zabal batean hemen benetan tokia daukan edozer gauza egin daiteke. Beti ere herriaren laguntzarekin. Norbaitek proiektu bat pixka sakonago ezagutu nahi badu, onuntza etortzea besterik ez dauka, eta hemengo arduradun berriekin hitz egin, edo idatziz nahi badezue, zuen emaila pasatu hemen barran, eta bialduko zaizue proiektua be. Eta, bukatzeko hemengo jefe batek esan dit, barkamenak nahi ditu laskatu, batez ere, ibilaldia badirudi batzuentzat pixka luzetxoa izan dela, ez da, norbet ere galdu inda edo, galdu da norbait? Ni ibili nahi zuek pixka galtzen, baina gero ere bideratu zaituztez berriz, lasai horregatik galdu bada norbait, jokuaren partea zan. Eta bestalde batetik, badirudi egunkarian, egunkari baten, irten diala informazio batzuk, nik ez dut egunkaririk irakurri, eta orain pasadiate notizia hori, taberna irikita egon gozala. Arduradunak esan du, argi eta garbi, gaur taberna itxita egon gozala, esate zuen, egunkari horre jaso duen nota, ez da? Bihar, 10:00 aurrera dago taberna irikita. Gaur ez dago ez ostatua, aterpetxea, ez restaurantea, ez ezer irikita. Gaur bakarrik, pintxo batzu dare, ez da? Pintxo batzu dare hor? Bai, pintxo dare? Oitik ez? Oitik ez? Oitik ez, iki, zeho zer astu zaigu? Zer astu zaigu iki? A ver. Esplikatuko denik pixka bat, iki iratxoa nahiko bidaiaria da, eta azkenaldi honetan Asia alden ibili da. Orduan, Asiako ohitura bat ekarri digu honutza, zeremonia txiki bat edo zer da, iki, esplikatu zu. Ni Goierriko iratxoen ordezkaria naiz, eta urruti dagoen mendietan ibili naiz, Himalaia ditzen dien mendi batzuetan, eta bertako iratxokin egon naiz eztabaidatzen, hemen dugun arazoa,
poluzioarekin, ibaia zikina dagoela, basoak kentzen ditugula, eta hori eztabaidatzen mezu bat bidali didate. Han, iratxoak budistak dira. Eta budistek jartzi duztela banderatxo batzuk, eta hor jartzi dute mezua, eta gero haizeak mezu horiek bidaltzen ditu mendi aran guztietatik zehar. Orduan, hemen txauzket, han, Asiako iratxokin egin genituen banderatxo batzuk, hemen dara idatzita beraien hizkuntza magikoan, esaldi batzuk natura respetatzeko eta zakarrik lurreraz botatzeko eta guzti hori. Eta hemen jarriko dugu haizeak hemendik sakabanatu dezan mezu Eta pake mezua ere bada, ez da? Pake mezua, noski da. Eta pake mezua ere bada, orduan hori bai itxasiko dugu. Nahi dezuenean hemen egongo gara zuei harrera hon bat egiteko, eta orain pintxoak badaude, nahi duenak barruan hartu dezake pintxoa edo barran zehozer eskatu, ikusten badezue, ez dakit, nik ardo gorria eraten dut, eta ez beltza barran lasai-lasai eskatu, bai? Venga, eskerrik asko! ¿Cómo come? Begira ogia.